Badakizue uda hontan egondan zistaden asuntoa berri, badakizue horren berri? Bai, nik zehozer entzun dugu, obviamente, baina Bilboko jaietan batez ben, nik adibidez batan bat entzun dut, baina ez dakit egiedan edo ez, berez irakurri ez dut irakurri, notizirik. Baina, bueno, ahoz pasein da. Ezagutzen duzuen hor gertutik pasedakona? Guk ez, baina bai pasau da, Euskal Herrixen egon da txizapia eta egon die eta oso afektauta gaz, oso jebi. Ezagutu ez, baina kasuak entzun ditugu hurbil eta... Baina ezaguna bai. Lagunak ez, baina ezagunak bai. Bai, eta zelan pasada ben badakizue? Ezer larria, sustoa, baina... Izan zen sustoa, baina konturatu egin zen eta zen ez gertatu. Kontziente izen da hori aldatzuela pasa, ze neurri hartzen dozuez? Guk egin gendun berba eta zan gendun, edozin momentutan zehozer sentitu egiten badugu, oiuka ingo dugula edo zeuzer, eta gainera bai, eta komunera basoi ez edo lan ezin garela bakarrik joan. Guztiak batera egon eta... Hartzen dugun jendearekin inguratu, eta bueno... Ez bere izu eta ez joan bakarrik komunera basoa zerotzi zagitela, guztiak batera. Berez, fatia urgentza edo lan, baina eske... Ez da gure kulpia, eskenien da, da zela moixoa pila bat, eta... Hori, jaizan ikusten moztu ibiko zela, baina ez da giztelan, azten dezaia da, baina... Ez batu neurririk, baina izango zen hori lagun artean ibiltzea talde baten, eta igual hori egotia adi batez be. Baina beste ez da beste neurririk holan hartzeko. Eta zaila da hori kontroletian, ez da adi egotia, nik uste. Eta badakizue zer inbierdo zuen zistada bat emoten badotzue? Bai, lehenengo lagunei abisau edo ingurukuei, ze mareta mazada lan egoteko norbait zuri laguntzeko, eta gero bai afan urgentzietara. Eitxu eta gero denuntzea bolakon bat, jaketzen mozu zein dan bentsat. Eta zuek badakizue zer pasetan dan zistada bat jasotzen dozuenien? Esan digute, txarto sentitzen zarela eta hori, baina jakin, gero kasuaren arabera desberdin agian. Osea, zuek zer ingo zen duen jakitzeko hori sentidu dozuela? Lagun bati abizatu, elkarte eta agian ambulantze batera joan edo ez dakit. Edo heldu bati laguntza eskatu. Eta badakizu ze prozedimendu eitzen duen ambulantzisek edo medikuek zer eitzen dotzuen jakitzeko zistadarik izan dozuen? Agia zan ez dakit. Baina, enago seguro ez da izan dan, osea. Jaku paso bentat inguruen eta eskerrak, baina espero ez pasatea hemen besta eta zen moztu dien. Eskerrik asko.